Kaixo denoi, ari gara aurrera egiten zinemaldian. Gaur oso egun berezia da, non dago Mikel dokumentala aurkeztuko baita. Mikel Zabaltzaren heriotzaren ingurukoa. Eta bestetik, Jon Maia, dantzaria elkarrizketatuko dugu. Bera, Jon Maiak zuzenduko ditu, eta zuzentzen ari da, zinemaldiko galak, eta gainera Bizimina filma aurkeztuko du. Bueno, honena hastea izango da. Bagoaz. Gaur Euskal Zinemaren gala ospatuko da Victoria Eugenia Antzokian. Bertan Sara Bilbatua casting zuzendariari emango zaio Zinemira saria eta gainera bertan ere Jon Maiaren Bizimina filma aurkeztuko da. Eta gurekin dago Jon Maia, eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuei. Jon Maia zein, azilioa daukazuen. Hoxe, bai, Jon Maia zein, hori da. Jon Maia zein, bueno, urduri. Gaurko eskerrik asko etortzeagatik, ze badakit oso egun potentea dela zuretzat. Bai, bueno, zinemaldia oroa izaten ari da gile esan hori oso potentea, eta gaur bereziki. Zure filma aurkezteaz gain, gala guztiak zuari zara zuzentzen. Hori nolatan edo nola? Ba ez dakit nolatan ere, egia esan, niretzako sorpresa handi bat izan da. Jo, nahi maiatzaean norbaitek esango balit, zinemaldia etzeon nire agendan ere. Normalen ez da egoten, ez? Urtero bi lagunekin etortzen eiz filmaren bat ikustea, hori izan hortarako bakarrik zegoen agenda. Errixume bezala, askotan egiten du. Eta aurkitzen zea... Zinemaldiak hori du ez, batzutan tokatzen zaizula bertan egotea, eta beste batzutan hori errixume gisa pelikularen bat edo beste ikustea. Eta batean aurkitzen zea, galak zuzentzen eta filma bat aurkezten, ez? Sorpresa, eta gainera aitortu behar dut, Bizimina egin genuenean eta aurkeztu genuenean zinemaldira, bere xumetasunean, baina bueno, iruditzen zitzaigun oso aktualidadeko kontu bat zala eta... Era bat. Bueno, aurkeztu benun eta zinemalditik dei bat jaso nuen aste berean. Eta pentsa duen, bueno, izango da, esateko, ia ze iruditu zaien, eta esan zieten, aizue, Bizimina ez dugu ikusi, ikusiko dugu. Baina, ez da horregatik deia, animatuko zeinak aurtengo galak zuzentzea, ostras. Beraz, bereziki artistikoak izango dira aurten galak, ez? Normalean baino gehiago, askotan izaten dira oso serioak, oso... Bai, nik, bueno, aurretik ere, esan duzu bezala, errixume bezala, telebistaz ikusi izan ditut, eneiz inoiz gala batean egon bertan. Eta, bueno, aurten lan kontuengatik, ikusi ditut azken urtetakoak, ez? Eta nik uste komunean bazutela elementu bat, ez? Eredu bat, hobea ez okerrago, eta eredu bat, non aurkezle bat dagoen, ofeko hotx batek aurkezten duen nor datorren. Batek inglesez, bestak gazteraz, batek euskera, zolako... Eta, bueno, ez dakit, pentsatu nuen, guri deitu ziguten momentutik, gure lanerako modua aplikatu behar genuela, ez? Bai, zuen terrenora eraman behartzen dutela, beste hori egiteko, orain arte bestela egingo luketela, edo beste modu batela egingo luketela. Eta, bueno, irikiera gala ikusi bat zenuten, horren ikuste pixka bat, ikusi zala nondik goazen edo zein dan gure ideia. Bai, toki bohemio bat, ez, kontuari. Eta, bueno, eta gaurko kasuan Euskal Zinemaren galan ere, neurri baten uste aldarrikatu behar dela Euskal Zinema ere. Bueno, oro har uste, eta lehenguan hortan saiatu ginean ere bai, Euskal dan guztia, ez euskal izateagatik ezberdin izatea, bizik eta kontestu universal batean naturaltasun osoz jartzea, ez? Eta horregatik gala hauetan eta irekieran ere bai, dantza, musika, hizkuntza, euskal elementu asko zuen, baina euskal hori azpimarratu gabe, baizik eta naturaltasun osoz. Hori da, baina ere ados nago horrekin. Utzi behar diogu auzi bat izateari, ez? Hizkuntza auzi bezala hartzeari. Euskal da, gurea da, eta gurea bezain universala ere bada, ez? Hori da, mundura agertu gaitezke. Eta nazioarteko jaialdi batean koka dezakegu naturaltasun osoz, ezer esplikatu gabe edo inongo konnotazio edo etiketarik gabe, ezta? Eta, bueno, hortan, eta Euskal Zinemaren galaren kasuan, egia da, hain gala potoloen artean, batzutan hor txiki gelditzen dela, ez? Hor, kasi ez geha guatu ere egiten, hola. Zen, bere xumetasunean ere bai, guazen gala bat egitea, ez? Eta guazen zerbait aldugun neurrian, aldugun honena egitea, eta, hortik. Eta maitza oso nahi izan zen. Ostiranean, egia esan ni oso pozik gehiatu nintzen, ze egia da erronka zala, apustua zala, eta aldaketa batzuk bat zaudela ere bai, ez? Eskeman, mentalidadean, besterik gabe. Eta hoi hartzun oso nakai jasotzen, zinemaldiaren partetik, ikusleen partetik,
Eta egia da nabarmenduko nuke lantaldean, bai prozesuan zehar, eta azken egun horietan oso rollo ona ontzan kriston energia, eta uste hori nabaritu zala. Oso importantea da hori. Oso. Importanteena esango nuke. Bai, ze horrekin zoaz etxera. Besteik esango duten hor gelditzen da, baina bizipenarekin etxera zoaz. Sormen lanetan batez ere, ez? Bai, eta oso gustora. Bizimina. Hitz oso polita, lapurtuko nizuke programa baterako edo, bizimina hitza, zuri, existitu ez dakik, eztegetan agertzen da? Egia esan ez dakit, eta gaina ez naiz izen horren aita, hau da, beste titulo batzuk genituen. Bai, zintzuk, esan daiteke? Bitu ja naiz kogoratu egiten, egia esan, baina tankerako beste batzuekin aritu ginean, baina egia da Pablo Iraburu, beste zuzendarietako batek. Eta Miguel Txomolina, ez? Eta Miguel Txomolina, egun batean estenatako bat Ultzamako bailaran grabatu genuen, eta Pablo bertakoa da. Eta egun batean deitu zuen, hemengo jendearekin egon naiz aipatzen, nola gatozen grabatzea, eta soro bat lortzen eta bat. Eta esan diate, gainera Pablo ez da euskalduna, eta esan diate, kontatuzun guzti hori da bizimina. Ikaragarri polita da. Hau saldu beharko zenuke. Txosten guztiak aldatu eta bizimina. Aldatu beharko zenuke, I think it's beautiful. Twitterren jarri dezakezu. Bizimina, oso izen polita da. Iradokitzen du, hori ez, itxialdian geunden, hori kontatzen dut pixka bat zure filmak, itxialdian gaudela eta bertan sortzen zaizkigun egonezinak eta desioak, ez? Bai. Nola baita, pixkat, irudi eta mugimenduetara eramatea, nik uste gehientsuenak edo denak pandemia garai honetan bizi izan ditugun edo bizitzen ari geran sentimendu horiek, ezta? Batzutan hitzez zaila da azaltzea edo zu sentitzen ari zea, baina nola... Bueno, hori, dantzari batentzat igual hitzez zailago. Idazle batentzat hitzez Agian, baina irudia jartzea ere bai, ezta? Eta kasu honetan pentsatu genuen, hasi ginen kontzeptuetatik, ez? Desioa, askatasuna, itxiera bera, distantzia, hainbat kontzeptu, eta kontzeptu hori hasi ginen irudiak jartzen. Eta horrela hasi ginen, eta uste dut bere xumetasunean, ze oso modu xumean egin dugu, eta gaina baita ere propio bilatu dugu oso gordina izatea nolabait, gordina, naturala, imperfektua ere bai, hainbat gauzatan. Koreografiak zureak dira? Nik uste tenona dela, kasu honetan hiru zuzendariek egin duguna da, alde batetikan bizkarrezurra hori sortu. Kontzeptua sortu, banaketa ere bai, hau da zer dantzatuko zen eta nork eta bat eta beste. Gero, hau guztia preprodukzio gintzen apirila amaieran, maiatzeko lehenengo aste, eta grabatu zen maiatzeko bigarren 15aldian. Beraz, dantzari bakoitzari bakarka hau adierazi, beraiek landu dute, beraiekin elkartzen ginean soilik grabazio egunean eta bakarka, eta gero da nolabait beraiek eskainitako hori kanalizatu filmerantza. Orduan, uste dut oso korala dela, ezta? Oso, bai. Hiru zuzendari gaude eta guri tokatu zaigu bideratzea, baina oso korala da, ze kontzeptu hortatik abiatuta, eta bakoitzaren bizipenetik, bakoitzak gero garatu du bere momentua, eta musikaren kasuan Mikel Salasek ere bere osotasuna, eta bar, eta gero guk ekarri egin dugu denek egindako hori. Aman komunean esango nuke edo ala iruditu zait, esango diazu ala ez bada, badagoela aldaketa gogo bat edo aldaketa bat gertatzen da estena bakoitzean, ez? Badago bizikletaz joan hori hasieran kostatu egiten zaiona oso argi uzten du, ez? Nola hasi behar dugun berriro bizitzen, ez? Nola bai? Eta nik uste bukaerak ematen duela, Oreka Teixaren gainera kantu oso polit bat egin, ez? Eta txertatu ditugu ere jende pila batek, 80 pertsona baino gehiago bidali dizkigun audio mezuak eta horrekin egin da audioa eta nolabait, hau daukagu eta askatu nahi dugu, baino uste dut mezu positibo bat uzten duela, ez? Nik ala uste dut, bai. Irikitzen du argitasunerantza doa, ez? Eta ez dugu nahi izan inungo mezurik eman, besterik gabe hor azalerazi, sentitu izan ditugunak. Ze asko ez da hitz egiten da bai, gaixotasunaren alde zientifikoaz edo ez, baina alde psikologikoaz ez da asko hitz egin edo ez dugu asko hitz egiten. Ikusten genuen,
Debate hau egin dituenean Pablo eta Miguel Txoriekin batera, hitz egiten hasi ginenean, horrelako zerbait egitea, zaten, alde batetik daukagu, albistegia beteta datu, zutiozuna osasuna eta bar, eta gero bestetik hor genuen, zortzietako, balkoietako historia, betiziala irudi politak, elkartasuna, zaten, baina hemen bakoitza bere etxe barruan pasatzen nahi dan hori, ez? Nola azaldu, ez? Beste kapa bat dela, Bueno, erabat importantea dana. Eta hortik, eta pentsatzen genuen estena horiekin, jende asko segurazki identifikatu eta sentitu lehikela, ostras, nik ere hori pasa, edo nik ere hori sentitu dut, ezta? Badago bat oso potentea zuk zero horrek dantzatzen duzun pasilloko estena hori, nik irudiak dut panpin bat bezala, ez hor itxita dagoena. Hortzen hau espazio txiki batean, errepikapen batean murgilduta, urrats bakar bat egiten dut, alazalako egon bat joan eta egon bat etorri. Eman, eta bueno, bidai bat, barne bidai bat bizitzen, ez da. Gaur egun berdina egingo zenuke? Gaur irailak 22, berdina egingo zenuke? Edo gauzak aldatu dira, perspektiba aldatu zaizu? Perspektiba ez, egoera aldatu da, hau sortu zen momentu batean, non kale... Hori kontatzeko beharra edo beste zerbait kontatuko zenuke? Ez dakit, kontatuko nuke. Segura, azkenean lan baten aurrean jartzen zenean... Momentukoa kontatzen da. Momentuan erabatera ateratzen zaizu ez, eta seguro nago ezberdin aterako litzatekela. Lan prozesua oso ezberdina izango litzateke. Gaur egun guia elkarrekin ensaiatzen ari geha, kalean emanaldiak egiten ari gaina, momentu horretan bakoitza bere txien geunden. Eta baten ensaiatzea juten bat zan bakoitzakela batean, elkar ikusi gabe, eta orduan, hortik abiatuta, adibide konkretu hortatik, ziur nago ezberdin aterako litzatekela. Kukai dantzataldeak, daukezue langile kopuru finko bat. Hori ez da oso iraultzailea Euskal Herrirako, eta ausarta, iraultzailea eta ausarta. Ez dakit, niri bere momentuan oso beharrezko iruditu zitzaidan, horrelako egitura bat, ez dakit, gure kasuan saiatzen gera sorkuntza garaiki bat egiten, baina oinarri dantza tradizionala daukana, eta iruditzen zitzaidan ala beharrez izan behartzula dantza tradizionalen oso jaioa zen jendea, baina era berean oso jaio bihurtu behartzuena edozein dantza estilotan aritzeko eta garaikidean. Eta hortarako modu bakarra iruditzen zitzaidan, etengabeko formazioan aritzea eta horrek eskatzen du eguneroko lana, ezta? Horren aldeiko apustua egin zen, horrela jarraitzen dugu, eta bueno, esan dezagun lan eredu ezberdinak ditugula, ez? Eta momentu honetan 8 lagun gaude egunero Kukai proiektuan lanean, baina gero daude beste hainbat lagun freelance moduan eta bar, baina Kukairekin ere aritzen direnak, ez? Eta bueno, horreka horretan mugitzen geha, eta, badakit normalean, itinerantzia handia dagoela, lanbidean. Erabatekoa. Orduan, baina, kasu honetan... Nik ere gustatuko litzaidak konpainia batean sartu. Estilo propio bat lantzeko, laneko modu bat, repertorio bat izateko, nik uste beharrezkoa zala, eta orduan, mugitzen geha bi horietan, ez? Eta lasaitasun, ez zurea, lasaitasun profesionala, zurea ez guztiz kontrakoa, zurea, burua uste bat izango da zuretzat noski, lortzea ez, soldata guzti horiek hilabetero, baina langile batentzat izan behar du oso pozgarria, jakitea, hurrengo hilabetean soldata dauka. Zeren nahi, lan hori egin ahal izatea lasitasun horrekin, ez? Bai, badauka, lanbide honetan dena bezalaxe, badauka ez jakintasun puntu bat, ez da? Baina, horrekin jokatzen dugu, eta orain arte behintzat iritsi geha eta badia urte batzuk, eta jarrai dezala, horren alde borrokatuko gu behintzat. Etorkizuna, kultura segurua da, baina islatzen da emanaldietan eta badauzkazue lehen galdutakoak edo... Lehenengo izan zen izugarrizko dan batekoa, 40 bat emanaldi galdu genitun. Pentsa. Eta gero, egia da, momentu batean, maiatza ekaina parte hortan, uda ere galdutzat ematzen genuen bola batean, batean, atera dira. Atera dira batzuk, uztailean ongi egin dugu lan, abuztuan gutxiago, eta irailean gertatzen ari zaiguna da, alde batetik aurretik pre-pandemia garai horretan, irailean nahiko majo zegoela ja, gauza batzuk berriro ubikatu dira irailean, gehi zinemaldia, egia da orain iraila urria azaroa, majo daukagu, ja bagenuelako. Orduan, nazioarteko gauza guztiak erori egin dira, edo atzeratu egin dira, adibidez Frantzian eta Belgikan eta ditugun emanaldi batzuk otsaila eta maiatzean ditugu hasiera batean,
Finlandiako kontuak, eta gauzat Montreal, eta, aste honetan Montrealen izan behar genuen. Ze pena. Atzeratu eginda ustez urtebete. Baina etorri zaizu, zinemaldiko etorri zaizu, ez jakintasun horretan. Eta kultura segurua da ez, kultura oso segurua eta beharrezkoa da. Eta egunero emanaldietan lanean nahi gara uste dut hori frogatu dezakegula, ez da? Uda honeretzako oso adibide ona izan da, kurtsoari begira, ez da? Eta uste dut frogatu dela, antolakuntzak oso onak eta profesionalak izaten ari direla, publikoaren jarrera ere eredugarria, eta geizki dago, ez zait gustatzen alderaketak egitea, baino benetan iruditzen zait oso eremu gutxi baten bat baldin badago, gaur egun, emanaldi bat baino ziurragoa dena. Ez duzu, maskarillak entzaude, ez duzu inorekin hitz egiten, distantzia mantentzen da. Bai, da, eskisitoa da zentzu hortan. Eta eredu bat iruditzen zait, beste askotan, ezinezkoa dana, ez? Eta baino kulturan bai. Eta orduan alde horretatik, hori batetik, eta bestetik, aldarrikatu nahiko nuke hori segurua dela, baina beharrezkoa dela. Beharrezkoa da, itxialdian, agerian geratu den bezalaxe, oso beharrezkoa. Momentu batean oso agerian gelditu zen ezinbesteko lanbideak eta ezinbestekoak ez ginenak zeintzuk ziren, baina uste dut egoera pixkat irauli dela eta gizarte baten zutabe importanteetako bat, kultura ere badala. Bai, eta administrazio horretaz jabetu behar du ez. Bai, hor paradigma aldaketa bat dator. Egon behar du, hau da, inork ez du zalantzan jartzen, ekonomia, azpiegiturak, osasuna, hezkuntza, hori ez da ezbaian jartzen. Eta beti edozein krisi garaian, baina krisirik gabe ere, kultura hortxe, ez, sinisten baldin badugu, eta hitzetatik esaten dugu, ez, guztiok, pasa gaitezen ekintzetara, eta jarretzagun zutabe horietako bat bezala. Eta posible bada, ze Alemanian esaterako lehen beharreko edo nola... Eta ez da krisi kontu bat bakarrikan, kontu da krisietan egoera muturrerago joaten direla eta gauza asko azaleratzen direla, ez? Miseriak asko zera ageriagoan gelditzen direla, ez? Baina hau da aurretik datorren kontu bat, ez da? Ea irauli egiten den benetan. Jon Maia, mila esker etortzeagatik, tartetxo hau eskaintzeagatik, ze badakigu gaur egun potente daukazela eta estresatua eta pozgarri ere bai. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko, mila esker zuei. Non dago Mikel dokumentaleko ekoizle den Izaskun Arandia ere elkarrizketatu dugu. Ez da ordea eskuartean daukan lan bakarra. Ea zer daukan esateko. Nik ekairen berri banuen, garai hartan generoaren inguruko, genero aniztasunaren inguruko proiektu bat eskuartean neukan, Jogurina Borobarekin hasi nuen proiektu zoragarria, eta Jogurinaren bidez jakin nuen ekairen existentziaz. Eta bere gurasoak, bere aita ezagutu nuen sare sozialean, eta nire asmoa baizan ekaik parte hartzea momentu horretan eskuartean neukan proiektu horretan, ez? Eta zoritxarrez, gertatu zena, orain dela 2 urte, eta Arantza Ibarra zine zuzendaria kotxe egin zidan, eta esan zidan proiektu hau zeukela eskuartean, nik noski ezagututa edo banekien historiaren berri, eta baietz esan nion, kasu honetan oso lanpetutan goatzen naiz oso lanpetutan egola garai hortan, baina ezin esan izan nion ezetz. Proiektu batzuk horrela etortzen zaizkizu eta oso zaila egiten zait ez esatea. Ondarrun grabatu genduen asteburu batean, eta emaitzan ikusten oso ederra dela. Oso ondo islatzen duelako ekai norri izan zen eta bere heriotzaren inguruko arrazoiak oso ondo azaltzen ditu.
Eta nik uste dela oso omenaldi polita bai berari eta baita bere gurasoek jarraitzen duten borrokari, ez? Bai zen Kairen gurasoen asmoetako bat eta helburuetako bat bai zen bere semearen istorioa mundu osoan zabaltzea, ez? Eta modutako bat da zinemaldietan parte hartzea. Gurasoek lehenengo aldiz ikusi zuten filma zinegoakeko emanaldian. Eta, klaro, filma ja bukatuta zeon. Eta nik eskatu nien itxoiteko, pantaila handian ikusteko, eta ikusteko lehenengo aldiz zinegoakeko emanaldi hortan, ez? Eta, bueno, bai, nik uste gaizki pasa zutela ze bazekiten filma bukatuta zegoela, eta ez, pixka bat, pazientzi hori eukitzea zaila da, nahi dezun guztia dalako filma ikustea, ez? Eta, bueno, nik uste merezi izan zula itxoitea, ze izan zen oso ekitaldi berezia eta emozioz betetakoa, ez? Sartu nintzanean, Landerrek zeraman urte bat ustez proiektuan, eta bazeuden grabatutako irudi batzuk, Labrit ekoiztetxeak grabatu zituen 2012an uste dut, Iruñeko kartzel zarra bota zutenean, filman ateratzen dira irudi horiek, eta material berezi guzti hori zeukaten, baina ez zekiten zer egin material honekin, ez? Eta goatzen naiz, bueno, Landerrek garatu zuela olako gidoi batez, eta nahi atentzio asko eman zidan montatu zuten trailer txiki bat, eta ja hor trailer hortan ikusi nuen ja potentzial askoko proiektu bat, ez? Nik bizi izan dudan garaiko zerbait da, eta bueno, iruditu zitzaidan nik zerbait, nire ekarpenak zerbait egin zezakela proiektuan. Eta holaxe sartu nintzen, eta Landerrek konbentzitzeko gaitasun handia daukalako. Ni goatzen naiz, Landerrek azkeneko mozketa pasa zidanen, oso osorik ikusi nun, eta deitu nion telefonoz eta utzi nion olako mezu erdinegarrez, oso emozionatua, hola. Eta esan nion hori, ez, nik filma ikusita, ematen dizkizula gogoak berriz iraultzailea izateko, ez? Eta ikusten dezula baita ze garrantzia duen kolektiboak, ez? Hain gizarte individualistan bihurtu gea, ez? Horrelako filmat ikusten dezula benetan ze garrantzitsua den kolektiboak, taldeak, taldelanak, komunitateak, utopia bat borrokak merezi duela, ez? Egia esan ezingo nizuke erantzun, ze harrapatu gaitu oso izugarrizko sorpresa hartu dugu. Nik espero nun arrakastatsua izatea, bueno, bai, ze pelikula, ondo indako pelikula bat da, gaia interesgarria da, baina, klaro, gaur egun bizi ditugun garai aldrebes hauetan, batez ere zinean, zinearetoak dauden bezala eta aforo kontuak eta bar, nik benetan ez nekin ze erantzuna izango gendun, eta erantzuna izan da, erantzun hobeagorik ezin da espero. Egunero, aurkeztu gendun egunetik, egunero, sarrerak agortua egotea, sarrerak agortzea lortzea, ez dakit gertatu den, baina guri gertatzen ari zaigu eta oso pozik gaude. Hasierako prozesuan hainbeste babestu zuen proiektu hau, ez, publikoak berea egin du, ez, modu batean. Benetan berea bezala hartzen nahi da filma, ez, eta hori da pasada bat. Zinean aritzen garenok hori da daukagun helburua, ez? Jendeak ikustea guk sortzen duguna. Eta horrelako erantzun bat izatea, izan da pasada bat. Pentsatzen dugu jarraitzea banaketarekin, iparraldean leku askotan banatuko da, eta hegoaldean, aidia sortzen datak eta leku desberdinetik eskatzen ari dira. Estrategia nahiko
orokorra hartzea erabaki genuen, ze garai hauek hain arraroak dira, eskatzen diguten guztiei eskaintzen ari gea, ez? Hori ere gustatzen zait, ez? Proiektua herriarena da, ez? Herriak babestutako proiektu bat eta herriari bueltatzea horrela, ez? Izar Films iritsi zen oso berandu. Iritsi zen 2019an eta proiektu honetara ere txiripaz iritsi nintzen, baina hor ere badago crowdfundingarekin lotutako beste gauza oso kurioso bat. Nik proiektuari buruz aspaldi jakin nun, hauek ere hasi zielako crowdfunding kanpaina bat egiten, eta nik parte hartu nun crowdfundinga, nik dirua jarri nun. Orain dela urte pila bat. Gero, proiektuak arazoak izan zituen, egon zan geldirik denbora pila bat, eta hori lehengo urtean jakin nun berriro martxan zirela, ez? Amaia Merinok idatzin zuen gidoia, eta bera eta Pituren artean zuzendu dute filma. Eta ni sartu nintzen, hori ja, filma grabatuta zegoen, artxibozko irudi pila bat erabiltzeko asmoa zuten, eta ni momentu hortan sartu nintzen. Zegoen uste lehenengo mozketa bat, baina ez daukala zer ikusirik azkeneko honekin, eta hor sartu nintzen. Eta egia esan izaten ari da esperientzi bat izugarria. Ederra, hunkigarria, Pitu eta Amaia egin dute izugarrizko lana egin dute. Nik orain arte ekoiztu dudan filmarik potentena beti esaten dut dela, ze ez bakarrik gaiarengatik, gaia oso gogorra da, baina zinematografikoki ere oso bikainki egindako filma bat iruditzen zait. Ez gaude gu zinegileak bakarrik, hortartean daude familia asko, ez? Hortartean daude Mikel Zabaltzaren familia noski, Ion Arretxeren familia eta Idoia Ierberen familia ere. Orduan, horre emozio asko dago tartean, eta nik uste jendeari asko unkituko diola filmak, bai. Izan da amets bat bezala, ze guk, ni sartu nintzanean, nik oso argi esan nien filma hau zinemaldian estrenatu beharko litzateke. Hartu gaituzte eta oso pozik gaude, ze nik uste ederra emango diola filmaren ibilbideari, eta oso ikusleio aproposa da, hori, estatuko jendeak, nazioarteko jendeak ikus dezan, eta hemen bertako jendeak noski. Ni nahiko urduri nao, ze ez da izango zinemaldi normal bat. Covidaren asuntoakin zinemaldia ja nahiko komplikatua da antolatzeko, imaginatu honek zer ekarri duen, ez? Ez dut pentsature egin nahi zenbat lan egin duten eta ze urduri dauden beraiek, ez? Egoera honekin. Eta benetan eskertzekoa da hartu duten erabakia aurrera jotzekoa eta alik eta fisikoen egitea, ez? Festival hau. Baina, egia esan, dauden neurri batzuk eta hartu behar izan dituztenak eragingo dienak zuzenean gure filmari eta beste filmei noski. Eta horietakoa da, aforo murriztuak egongo diala eta filma ikusi nahi duen jendea nahiko larri ibiliko dela sarrerak lortzeko eta barrez. Nei horrek oso urduri jartzen hau. Bai, oso urduri jartzen hau. Baina, egongo di aukera gehiago filma ikusteko. Pentsatzen dut, datorren urtearen hasiera inguru horretan jazzinean aurkezteko asmoa daukagu. Oraindik ez dago ezer konfirmatuta, baina asmoa hori da. Hau da ez ustea denbora gehiegi zinemaldian estrenatu eta gero zinearetoetan ikusteko. Eta hortan gabiltza. Zenare esaten ari ginen, ane ez dela gertu hemen. Nola ez dela gertu? Ez gaur eta ez atzo, eta joan zen astean beste 3. Film luze honetan komunikazioari buruz hitz egiten dugu, eta hori da intentzio bakarra.
drama bat da, thriller bateko elementu batzuekin, baina drama. Eta naiz eta izenburua Ane izan, lead eta protagonista neren ama, berarekin egongo gara, iaia peli osoan zehar pertsonai batekin. Aurreko batean kendu egin genion. Geografiako eskolaren erdian atera eta irakasleak grabatu zuen. Hane zure etxera ere jonez bada eta inbestek eskatzen bazaitu, asko mesalegira eta ipinezalak eta zena duzu zatea, Fernando. Bale, argi dago, zerbait falta dela harreman hontan, eta faktoreik importanteena pelikula hontan hori da, jakitea zer gertatuko den alaba eta amaren arteko harreman hontan, bai. Eman estutu bat nire partez, eta izan azken segunduraino borrokatuko garela. Zertaz ari zara, Carmen? La mínima, agarro el teléfono, hablo con el jefe de estudios y tu hija cambia de instituto. Gazteizko auzo txiki batean gertatzen da, fikziozko auzo batean, baina aldi berean gustatzen zait pentsatzea, naiz eta Euskal Herria edo Euskal Herriko hiriak aberatzak izan, beste aurpegi bat aurkitu dezakegula bai Gasteizen, bai Donostin, bai Bilbon. Estetikoki oso potentea da, errekale hor asko gustatzen zait, oso potentea da, bai muralak, bai estetika, bai kalestuak, eta filmarentzat oso ona izan da, eta oso ona da, eta bueno, retrato hori egina dago, eta niretzat importantea da. Basati bihurtu duzu Ane. Baina gurasoek ere izango duzu erantzukizunen bat, ezta? Hau norden esatean nahi dugu besterik ez, gero bagoaz. Egia da, HTren lanak importanteak dira, kasu honetan, pelikula honetan, baina ingenieritza zibilaren lanek bi puntu lotzen dituzte. Baina aldi berean bi espazio bereizten dituzte, eta metafora hori gustatzen zait harreman honetaz hitz egiteko, ezta? Bai, egia da, hemen gertatzen dela, baina oso unibertsala da. Euskal Herriko intsumizioa oso ezberdina da, eta horrek markatzen du pelikula, baina gustatuko litzaidake pentsatzea edozein lekutan gerta daitekeela, bai. Ulertzen dut, igual oso muterrezkoa dela, baina helburua izan da erreflexio bat egitea, eta progresuaren ideia zalantzan jartzea. Miren du izena. Ez dugu bakarrik, gure alaba non dagoen jakin dugu besterik ez. Eta desagertu egin da zuen alaba eta bere mutilarekin batera, Alaba aitaren iguala da, Zeu jakingo duzu. Eure alabak puta dituzia. Ez dakit, oso urduri nago, oso akojonatuta nago momentu honetan. Beste festival batera joango gara, urrian, Varsoviako festivalera, oso importantea dana. Eta oraindik ez dakit, baina gustatuko litzake pentsatzea harrera ona izango dela. Eure alabak puta dituzia. Nik esan nion enborra nolakoa, ezpalalakoa. Gurekin daukagu Ixone Santamaria, zinea.euseko kritikaria hasi berria, hau da zure lehenengo esperientzia, aurten. Eta zemuz aizara bizitzen? Oso ondo, esperientzia paregabekoa, baino zaila ere bai niretzat, hori lehenengo esperientzia izan da, bueno. Ez dakizu oso ondo nola mugitzen. Bueno, orain arte, pentsatzen dut zinemaldian bisitari ere egongo zinela, noski? Bai, baino gutxi. Filmen bat horrela solte ikustea, baina ez dut aukerarik izan gazte paimaian parte hartzeko edo horrelakorik ez, baina bueno. Aurten ja, atopera. Atope. Ze pelikula ikusi dituz orain arte eta gustoko izan dituzunak edo? Gustoko izan ditut, batez ere bi. Lehenengoa Druk izenekoa, Danimarkarra. Esaten genuen inglesezko titulua Another Round daukana. Another Round, bai. Eta sorpresa izan zen niretzat egia esateko, ze azken finean da lau tiporen historia, lau gizonen historia, baino oso divertigarria, eta uste dut zuzendariak oso ondo hartzen diola neurria gaiari, alkoholismoaren inguruan eta hasieran
umore puntuarekin, baina gero azkenean alkoholismoaren adikzioa azpimarratzen du, onarpen soziala ere bai, eta zinemaretoan ere nabaritzen zen. Zuzendariak zer nahi zuen eta zer jasotzen genuen guk. Ez da oso gizonei buruzko zerbait? Bada. Bai, baina iruditu zitzaidan hain agerikoa gizonen gauza dela, kritika arrakala ere baduela hain zuzen ere horregatik. Gizon hauek haien emakumeekin adibidez, emazteekin daukaten harremana oso agerikoa da, oso misoginoa dela, eta haien arduragabekotasuna nabaritzen da pilo bat. Orduan alde horretatik uste dut igual hain agerikoa izan da. Nahita dela, alegia. Hori uste nahi dut. Eta besterik? Bai, beste bat izan zen Carolina Moscoso txiletarraren Visión Nocturna. Nahiko berezitxoa filma, baina gustatu zitzaidan. Igual ez da... Berezitxoa esaten dugunean zer esan nahi dugu? Da, berak bortxaketa bat bortxatu zuten, eta horren inguruan eraikitzen du kontakizun bat edo dokumental moduan, eta berak grabatutako zatitxoekin batzen ditu. Gustatu zitzaidan, bortxaketari buruz hitz egiten denean zineman, iruditzen zait askotan jotzen dela biktimaren sufrikariora, edo morbo bide batera, non xoka bilatzen da, eta hori ez zaitze gustatzen. Baina Carolina Moscosok egiten duena da, kontakizun oso batera ikitzea, bizitzak ere nola jarraitzen duen jakitea, baina erantzunaren bila ere bai, eta justiziaren bila ez dakit, baina amorruz hitz egiten du eta hori gustatu zitzaidan. Eta amorru hori islatzea zinemara ez da oso horreza izango? Ez da oso horreza bai. Eta, azkenen berak bere bizitza esposatzen du, bere intimitatean sartzen gaitu, eta uste dut bide ona dela hori ulertzeko beraren nola egiten duen berak aurre, jasandako ere. Beraz zinea terapia modura hartuta? Bai, desde luego. Eta berak zentzu horretan oso ondo ditugu. Eta, aipatu duzu baita ere lehen japonez bat? Bai, Sato izenekoa da zuzendaria, Any Cry Babies Around deitzen da filma. Any Cry Babies Around? Bai. Ez nuen hainbeste gozatu, uste dut filmaren bildura ere oso polita dela. Japoniarrek zaintzen dute asko irudia, ez da tempo horiek eta isiltasun asko. Eta tibak badaki zer egiten duen, barruko planoak dira super zainduak, dena txukun-txukuna jarrita, eta kanpokoak lokalizazioak eta dira, zirraragarriak. Baina hain polita da, hain ederra, hain zaindua, niretzat kontakizunetik ateratzen zaituela. Eta gero ere, dara bien historia ez da... Ez da oso importantea. Ez daukan manian dirik, bai. Gero ere, betiko historia. Ez gazte bat, ardurarik gabekoa, emakumea, emaztea uzten duela eta hortik zerbait gertatzen delako eta erretibian bar delako. Baina baita ere, hori, betiko historia, baina polita. Bai, estetika eta kontakizunen arteko oreka hori askotan zaila da, ez? Hori da. Eta nire ustez ez du lortzen. Baina ezin da aztu irudien bitartez komunikatzen ari zarela, orduan importantea dela, zen ezu ematen duzun egin bitartez. Hori da. Eta, azkeneko horren bat? Akelarre ikusi nuen, egia esateko gogo handiak neuzkan Akelarre ikusteko. Sarigarria dela, uste duzu? Nik uste baietz. Eta horretaz aparte, zinemaretoetara llegatzen denean uste dut harrera oso ona jasoko duela. Horrela publiko orokorraren partez, así que gustatu zitzaidan. Trailerra ikusi nuenean, egiak tente jarri zitzaizkidan. Orduan hori ja prest negoen filma ikusteko. Eta asko gustatu zitzaidan. Argazki laritza lana Javier Agirrek egiten duena, primerakoa da, oso ondo dakite zer egiten duten. Eta kontakizunaren aldetik ere niri beldurra ematen zidan, hainbeste bilatzea igual feminismoari edo ginoren bat egitea, azkenean kontakizunarekin apurtzea. Baina nik uste neurria oso ondo mantentzen dutela, eta
zuzendariak berak esan du film politikoa dela, ez? Berri irakurketa politiko bat egin nahi duela, baina ez dut uste gehiagizkoa denik edo hor galtzen denik. Orduan gomendatzen duzu? Gomendatzen duzu? Bai, asko. Bale, oso ondo. Mila esker etortzeagatik Ixone. Zuei. Beste baten ere etorriko zara, behar Bai. Oso ondo. Bueno, hori moduan, pelikula baten irudiekin amaituko dugu, oraingoan Asier Altunak Artzaki buruz egindako dokumentala atzo estrenatu zuten Kulinari Zinema sailean. Horrekin utziko zaituztego. Aio, bihar arte. Yo lo que pasa es que tengo ganas de buscar algo que me llene tanto como la cocina. Yo cuando le dije a mi madre que iba a irme a la escuela de hostelería, se agarró un cabreo. Dijo, pero Juan Mari, para ser cocinero me estoy yo sacrificando toda la vida. Porque no era fácil lo que nuestro aita empezó a hacer en los años 70 y el grupo de la Nueva Cocina Vasca era muy rompedor. Es que lo difícil está en venir de dar de comer a explicar que yo hago cocina autor. Nos han dado 3 estrellas Michelin y yo me quedé alucinada, claro. Evidentemente no te puedes relajar. La presión es necesaria para un trabajo como el nuestro, ¿no? Pero joder, conectado con el azúcar a ti, Elena. Es que si no está bueno, la gente no le gusta tanto. El cambio generacional no es tan fácil. Tú no puedes evitar ser hijo de. No te das cuenta en el momento de lo que estás haciendo. Te das cuenta cuando pasa el tiempo y miras para atrás y dices, joder, hemos conseguido hacer prestigio de una profesión que no tenía ningún prestigio. A mí no me importa que él siga siendo el figura. Cuanto más esté conmigo, más lo agradeceré de por vida, ¿no? Mientras me aguante mi hija, me aguante el personal, yo no me pienso jubilar. Nunca.